Gaurkoan lehen aipatu den bezala Jones Lameriñas dugu hemen, saioaren kolaboratzailea, psikologiako ikaslea eta sexu hezkuntza monitorea. Kaixo Joane, zer moduz? Egun, ongi, hementxe. Bueno, gaur zer daukazu? Gaur pentsatu nuen ekartzea transexualitatearen gaia, ez? Ezkutatutako errealitate hau nolabait hizpide bihurtu da mendebaldeko kulturan, eta, nahiz eta antzina, transexualitatearen inguruko ezagutza nahiko handia zen, urritu zioan da, ez? Nolabait, inkisizioaren ondorioz eta horrela, denok dakigu hori, ez? Egungo ikerketa zientifikoek, nahiz eta eredu medikalizatu bat suposatzen duten, lagundu egin dute, bai ikerketa zientifikoek bai eta transexualek eta beren familiek lagundu dute errealitate hau azaleratzen berriro ere, eta honetaz mintzatzeko interesa piztu egin da gizartean, ez? Hala ere egia da, sexologiaren inguruko ezagutzak urriak direla pertsonongan, eta horre iritzi eta estereotipotara jotzen dugula orokorrean, ez? Horrelako gaietaz mintzatzean. Orduan, zentzu hortan funtsezko iruditzen zait kontzeptualizazio teorikoari tarte bat eskaintzea, zein beste haien bizitza errealean gertatzen diren aldaketak edo noiz gertatzen den prozesu hau, zein den prozesuaren garapena eta bar, baizik eta kontzeptualizazio teorikoa bera, ez? Eta nolabait terminologia anabasa argitzaldera eta baita jarrera kritikoa garatze aldera. Zeren, izan ere horrela, ahalko genuke eskuliburuak edo ikerketa zientifikoak irakurtzerako orduan hitzak kritikotasunez aztertu, eta hori garrantzitsua da, oraindik heldu gabe dagoen sexologiaren alorrean, ez? Eta hori, amaitzeko, guzti honekin amaitzeko, egingo duguna izango da, desikasten ikasi adierarekin bat egin, aprender a desaprender esaten dena, eta hausnarketa bat planteatuko dugu, bai Incisexak, Instituto de Ciencias Sexológicas de Madrid, bai Chrysalis, adingabe transexualen familien elkarteak planteatzen duten hausnarketa hori, eta hori esandakoa, ez? Pilpilan dagoen gai bat da, gaur egungo gizartean, baina hala ere, ez da nola esan, berria den gai bat izan daiteke, ez, gizartean bertan, eta ikerkuntza garapen momentuan dago oraindikan, eta era berean ez dago egoera hau bizi duten pertsona horien inguruko kontzeptualizazio teoriko jakin bat. Ez dago adostasunik alor honetan, eta horrek asko zailtzen ditu ondorio baliagarriak edo esan dezakegu adostuak ateratzera. Eta, hori, desadostasun handia dagoela oraindik esan duzu, gai berria delako, baina al daude definizioak hori zehazteko zer den transexualitatea? Definizioa daude, baina beti ere daude kontzeptu batzuk, kolektibo batzuk edo mugimendu batzuk modu batera definitzen dituztenak eta beste batzuk bestetara, ez? Lehenik eta behin argi utzi behar da zer den generoa eta zer den sexua. Zeren hor baita, iskanbila handia dago, ez? Nik planteatuko dudana izango da, Incisexak planteatzen duen kontzeptualizazioa nolabait, ez? Delako Espainiar estatuko eredurik progresistenetako bat edo humanistenetako bat, bestelakoak daude, mugimendu popular asko dago baita, oraindik progresistagoak direnak, baina instituzionalizatuena Incisexana da eta humanistena baita. Orduan, hizpide izango dugun gaia ulertzeko beharrezkoa da Incisexak aldezten dituen bi ideia horiek argi uztea sexuari eta generoari dagokionez, ez? Sexua haientzat izango da gizonezko edo emakumezko sentitzea, ergo izatea. Ze psikologian o sexologian premisa hortatik abiatzen gara, ez? Sentitzen duguna gara, azken batean. Orduan, haientzat gizonezko edo emakumezko sentitzea da funtsezkoa, ez? Oinarrizkoa o behar bat bailitzan, ez? Gizonezko emakumezko izate horrek, definizio horrek bere baitan hartzen du marko biopsikosozial bat. Ez bakarrik marko biologiko bat orain arte hartu izan den bezala, ez? Gizonezkoa berdin zakila edo emakumezkoa berdin bulba. Hori, arra edo eme kondizioarekin konfunditu izan hori da orain arte, ez? Eta hori, alde hortatik nola sexuazio prozesua den biografikoa, ez biologikoa bakarrik, espektro zabal bat hartzen du bere baitan, pertsonak hori, anitzak gara, ez dago gizon izateko modu bat edo emakumezko izateko modu bat, guztiz espektro zabal bat da, eta hori onartu eta hori lagundu edo bultzatu beharko genuke, ez? Eta onartzera eta hori guztia. Hori, definizioa baita kritikatu izan da, esan dizudan beste eredu progresista goien gatikan,
esanez, igual ez dela egiten gizonezko edo emakumezko sentitu behar pertsona bat, ez, baizik eta, pertsona bat, eta ez da zertan ez zer sentitu. Baina, argi dagoena da, transexualitatea egoeran dauden pertsonek sentimendu hori biziki sentitzen dutela, ziurrenik gizarteak inposatutako horren kontra egiterakoan, identifikazio horrekin, kategorizazio horrekin bat egiten dutelako sakonago, ez, nolabait esatearren. Baina, hori sexuai dagokionez, ez. Eta gero genero daukagu, eta generoa, deno dakigu zer den, eraikuntza bada, gizarte batek une eta leku jakin batean nolabait sexu bakoitzari esleitu dizkion ezaugarri psikosozialei dagoki, ez? Eta ezaugarri hauen baitan kokatzen ditugu rolak, kokatzen ditugu igurikimenak edo espektatibak, arauak, diskurtsoa, pentsamendu bat, inkluso, sexu bakoitzak pentsamendu ezberdin bat planteatu dezake. Guzti hau ezaugarri psikosozialak dira, gizarteak inposatutako horri eraikuntza bat da. Eta zentzu hortan ez dauka funts finko bat, gizartearen ondorio den heinean, eta askotan bidegabak ere eragaramatza ikusten dugun bezala, ez, gizarte honetan. Eta amaitzeko, zati honekin esan nahiko nuke, sexualitateaz hitz egiten dugunean orokorrean, guk kaleko jergan hitz egiten dugunean sexualitateaz, nolabait intzisexak planteatzen duela horren zabalpen gisa edo benetan sexualitateaz hitz egiten dugunean hitz egiten dugu sobre el hecho sexual humano edo gizagintza sexuala, ez, planteatzen duten intzisexekoek. Eta lau zutabe dazka. Batetik sexua esan dugu, gizonezko emakumezko izatea, sentitzea, sexualitatea dela izate hori nola bizitzen dugun guk, gure egunerokoan, horren baitan kokatzen dira orientabide sexualak edo desiraren orientazioa, baina hori parte bat da, ez guztiz hori sexualitatea berdin orientabide sexualak, ze kalean askotan esaten du baita bere sexualitatea zein da, ez da berdin orientabide sexuala, argi uzteko. Hirugarren zutabea erotika, dela nola adierazten garen, intonazioa, laztanak, fantasiak guzti hori erotikaren baitan kokatzen dugu, eta azkenik amatoria, litzateke maitasuna, ez? Maitasuna beti ere ulertuta, anitza eta, subjektiboa, bezala. Eta, transgenero eta transexualen desberdintasuna zein da? Hemen kategorizazioan arazo nagusienetako bat, alor honetan, suposatzen du herrialdeak, non kokatzen garen, ez? Herrialde anglosaxoietan, gehien bat estatu batuetan, gender terminoa erabiltzen da, genero terminoa guztirako. Hau da, ze generotakoa zara, gizonezkoa emakumezkoa. Sex erabiltzen dute normalean praktika sexualari referentzia egiteko, eta ere gehiago gizarte koitozentrista baten bizi garen heinean, koitoari referentzia egiteko, ez? Orduan, nolabait inposatutako sexua eta haiek sentitzen duten sexua disonantzian dauden pertsona horiei transgender deitzen diete, eta ez transexual. Eta transexual deitzen diote multzo horren baitan kirurgia, sexu bereizleipenerako kirurgia igarotzen dituzten pertsonei, hori transexual deritze. Haien ustez, haiek horrela enplegatzen dute. Eta bestalde legoke gender queer deritzona dela bai emakume, bai gizon sentitzen diren pertsonak edota ez bata ez bestea sentitzen diren pertsonak. Nolabait hor, kategoriak egite dituzte, gizakiok ez dakit zergatik. Azken aldian kriston beharra daukagu kategoriak esleitzeko eta bakoitza kategoria batean kokatzeko, baina hori beste kontu bat da, ez? Eta aitzitik Europan gertatzen dena da, sexu eta genero terminoak bereizten ditugula, ondo bereiztita, esan dezakegu, eta orduan multzo osoa transexual litzateke eta transgeneroak lirateke estatu batuetan edo herrialde anglosaxoietan orokorrean gender queer deritzenak, ez? Ez gizonez emakume sentitzen direnak edota biak batera sentitzen direnak. Zein da kontua? Intzisexak ez duenez generoan sinesten, generoa badakite existitzen dela gizarteak inposatutako zerbaiten heinean, baina ez dutenez zilegizkotzat ikusten, egiten dutena da transexual terminoa erabilita, jazta, haientzat transexual terminoa da guztia eta besterik gabe. Hala ere, zer gertatzen da, estatu batuak kriston indarra dakatela eta eragin handia daukatela beste mundu guztian zehar,
eta ikerketa zientifiko gehienak bertan egiten direla. Orduan, ikerketa zientifiko gehienetan transgender termino erabiltzen da, genero indarkeria terminoa baita bertatik dator, berez indarkeria matxista litzateke, zeren generoarekin bat etortzen ez diren emakumeak baita, hau da, gizarteak inposatutako emakume eredu hortatik aldentzen diren emakumeek baita indarkeria hori jasaten dute. Orduan ez da genero indarkeria berez, baizik eta emakume izateagatik jasaten den indarkeria matxista, hain zuzen. Orduan, besterik gabe, hori, herriaren aldearen arabera modu batera edo bestera ikusten da, eta hor dakagu lan handia egiteko sexologian definizio bateratuak lortze aldera, ez? Bai, eta aipatu den bezala, azkenean gizakiak anitzak gara, ezin da etiketatu, ez? Edo kategorizatu, ez dakit. Hori litzateke, digamos, oberena, ez? Kategoriak askotan oso erredukzionistak dira, distortsionatuak inkluso, agian ez kategoria bera distortsionatua delako, baizik eta gizarteak distortsionatu egiten duelako, ez? Askotan pertsona bati kategoria bat esleitzen diogunean, ez dakit zer esan adibidez, pertsona bat homosexuala dela, ez? Guk jasotzen dugun lehenengo informazioa pertsona horretatik baldin bada homosexuala dela, gero jasotzen dugun gainerako informazio guztia nolabait filtro horretatik pasa dezakegu, ez? Eta alaia da edo hurbila da, eske homosexuala da. Askotan egiten dugu, gauzak lotu inongo zentzurik gabe, ez? Eta kategorien behan dago hori guztia. Orduan, kategoriak ongi daude, gainera energia kognitiboa murriztu egiten gaitu askoz, gure nolabait biologikoa litzateke kategorizatzea, baina egia da, gaur egungo gizartean jo dugula dena kategorizatzera. Eta bere arazoak ekartzen ditu, ez? Dena den, esan behar da, Intisexak, Krisalis elkartea dela adingabe transexualen familien elkarteak, planteatzen duela transexualitatea bera, beti ere nolabait azpimarratuz trans aurrizki hori ez dela existitzen. Nozio gisa existitzen dela, baina trans aurrizki hori soberan dagoela, ez? Lehenago komentatu dugu sexualitatea dela gizon edo emakumezko izate hori nola bizitzen dugun, ez? Pertsona hauek argi dute gizonezko edo emakumezko diren, argi dute nola nahi duten bere bizitza bizi. Orduan, trans aurrizki hori ez dute sexualitate edo sexu alderebesik edo ezberdinik, ez? Besterik gabe, haiek direnak dira eta jazta, ez? Orduan, alde hortatik trans aurrizki horrek ez duela inongo zentzurik, hori da bere hausnarketa, ez? Eta, nik nire aldetik azpimarratu nahiko nuke 11 modu daudela norbere izateko, ez? Sexua litzatekena. 11 modu daudela baita sexualitatea bizitzeko, izate hori bizitzeko. Eta, ezinbestean, aniztasun guzti horrek ekartzen duena da 11 modu egotea baita maitatzeko, ez? Besteak maitatzeko. Orduan alde hortatik eta ez ditzaile gisa, guk eta are gehiago pertsona gisa, nolabait beharrezkoa zaigu aniztasun guztioi ulertzea, onartzea eta laguntzea, inkluso, ez darretakotik bizi diren pertsona guzti horiei, guzti horien ongizatea bermatzeko, ez? Nolabait. Eta alde hortatik horri jarrekin nire aldetikan bakarrik meztu bat, ez? Dela lagun dezagun aniztasuna loratzen. Besterik gabe. Errealitatea delako. Hori da. Bai, askok onartu ezarren errealitatea delako, bai. Eskerrik asko, Joanes. Mila esker zuei. Eta ikusiko dugu ze beste gai edo kontuak ekartzen dituzu. Gehiago sakondu beharko dugu, benetan, hurbilpen teoriko bat da, ez? Besterik gabe, gehiago sakondu dugu hurrengo batean, errealitatea, garapen prozesua eta horretan. Oso interesgarria. Mila esker. Eskerrik asko.